Ahotsa.info. Askapena, bai Euskal Herriari bilgune feminista elkartzen Ernai Esait Euskal Herrian Euskaraz eta ikasle abertzaleak antolakunden ordezkariek prentzaurrekoa eskaini dute gaur Iruñean, aberri egunaren atarian Espainiar eta Frantziar gobernuen Euskal Herriaren aurka egiten dituzten erasoak salatzeko. Erakunde hauen esanetan Euskal Herria harrapaturik dago akorturik dagoen markoaren gatibu, eta egungo markoaren itzalak estaltzen ditu Euskal Jendartearen sortu litezken esperantza argiak. Espainiar eta Frantziar gobernuen erasoak zerrendatu dituzte. Ikastolen aurka, Euskal Herriko udaletan Euskararen inguruan harturiko konpromisoak geldiarazi asmoz abiaturiko auzibidea, Nafarroa garaian aldaketarik eman ez dadin Madrilek luzaturiko eskua, Euskal Langilearen etorkizuna Madril eta Parisen erabakitzen jarraitzen dutela, abortuaren eta Lomceren legeak, Euskal Selekzioari jartzen zaizkion oztopoak, simboloen legea, burujabetza aldarrikapen bat izatetik, egunerokoan eta praktikan irabazi beharreko joko zelaia izatea bilatzen dute. Euskal Herria erasotzen duten bakoitzean, Euskal Herritar guztiok erasotzen gaituztela salatzeko eta eraso guzti hauei herri gisa bat eginik erantzuteko deia luzatu dute. Zentzu horretan, eta eraso hauen aurrean aldarrikapen ekimen ezberdinak burutu eta hauek biltzeko asmoa dute. Salaketak, aldarrikapenak, bat egiteak, ezabaketak, ikurren inguruko ekimenak. Horretarako nazioagara.org atarian eta sare sozialen bidez biltzeko eta zabaltzeko asmoa dute. Facebook eta Twitter kontuak ireki dituzte horretarako, baita posta elektroniko bat eta telefono zenbaki bat. WhatsApp edo Telegram bidez informazioa bidali daiteke. Bestetik, apirilaren 20an Iruñan aberri eguna ospatuko dela gogoratu dute. Eta Euskal Jendarteari Euskal Herriko hiriburura joateko gonbitea luzatu diote. Eta etxeko balkoietan ikurrinak zintzilikatzeko deia zabaldu dute. Ahotsa.info.